Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Bueno, ongi etorri Sartadia podcasteko 3. atalera. Andrea, ze moduz? Ez que fuertea da, 3, Hirugarrena, ja, gustatzen jatzu 3. zenbakixa edo? Bat, bai, 3 eta 7, baina, ez que beste danak... Nik 7 bai, bestela 5. Pariak ega gustatzen. Ez? Ez. Ja, nire gisa da behintzat, oza, naizela geixau impariak, bai. Eta bueno, niri pasokat superraskarrazte hau, berriro goguakin ona tortzeko, ze moduz jondaztia, Ez que, azte baten pila bat gauzain lehizke. Ba, hola, lagurtuta. Kirola indot, kiropraktikora jun naiz. Kirola itxan jarraitzu dozu, oso ondo? Bai, eguraldiok ez daula lagundu, eta jun naiz ikustera zuri, ando, Bandako kontzertua. Eta bai, eta gustau jat, baina nahi dugu feedback pixkata, kritika onak edo txarrak nedozuna, baina nahi dugu jakitzia. Musika asko antzerki gutxi, musika asko antzerki gutxi, bai, vale. Apuntatzen noia gero zuzendarixa izateko. En plan, la que no te importa una mierda. Bai, pentsau jau euskeraz abesti gutxi, zaila da. Zaiatzen ga, hori, gidoia itxerako orduan, pixkatxo bat, abesti desberdinak, repertoritxo desberdinak goten, baina ez da erreza izaten. Azkenean gero bai abesti danen moldaketak inbia ditzu zuzendarixak, eta kriston lana goten da horretzian. Eta gero be, karo gu, bueno, hartu inzuzkuen sarrerak, ze hori gaztatzen da, osea, bai, kriston exitua izaten dalako. Baina, asko eskertzekua, sarrerak fizikoan eta online hartu bai, bi aukerak egotia. Porque, claro, mundu guztiak ez euskabalia bede berdinak. Baina, berregisa da gure publikoan adin maia normalian nahiko altua izaten dela, eta horrek igual ez dauke aukera online hain errezartzeko. Claro, jun ginen lau ximel, eta gure ingurua esan, senyorak eta gu, eta kutu, baina, ze ondo pasatzen da ben senyora horreko. Nire ustez nazkatu dintzen pixkat, baina, bueno, guk ez ondo pasagun ginen. Ez otzuen holan esan, koskaieiz. Ez, baina, bueno, ez que esango baso eskuen, zilegi izango zen, Ni pasanan hain ondo izan zen, ez dakit. Gainera, jende ezagunakin, antzerki xameo izagoan barru, Marinekin, Agorekin azkenean, Mireia ez dakit, dana jende ezagunakin bebai, eta kriston barriak, eske pertsonai hori gainera dorizena gustatzaten pilat, egon izanen bizalza barran lanian. Zuretako indako personaia bat bezala. Total. Ta gero, ando galdera bat, zutxo esan ibiltze zala, nuizin dozu lan gehi xautxo esnan, edo antzerkixan? Lan desberdina da. Antzerkixan, nema denbora guztian barra garbitzen, taratzen traguak, txosnetan izaten da gehi xau, logistika. Atzeko lana. Bai, baina, bueno, inbiarra dago. Bai, eta gero inauterixak, ando, zimuz pasau dozu inauterixak. Super ondo, oso ondo. Egisa eguraldixa izan zela kaka bat, baina azkenian ambiente politxa dagonian, beti askoz bebeto. Bai, gureko herria buste ginen kanpotik eta barrutik. Hori da titularra. Bueno, ikusten duzuen bezala gaurko zeta pizkatxo bat berezixa da, gaurko atala berezixa da, izan be, hemendik aurrera gonbidatuak izango ditugu hemen gurekin, pizkatxo bat tukutuko itxeko, eta gero ikusiko dugu zein datorren gaur, baina, ja behin aurkezpenak inda, nik ustot momentua dela astonetako azkenengo orduakin sartzeko. Venga. Aurrera. Baina, zer dinozu? Bueno, ekartzen dututen albiztia ando, da albizte musikal bat. Bai? Bai, ze izan be, otxeako geita batian, osea, zapatu honetan, ospatuko da berrogei minutu rokeko 10. edizioa. 10. ja, Bai, Durangoko landako gunean. 10 urtez, milaka eta upada lelopian, eta, bueno, pues, beti bezala, egun guztiko gitaraua dago, baina aurten, karo, 10. edizioa da. Bai, eta ostiralian, ingo da bai, ekitaldi bat, eta Ruper Rotorikan kontzertua. Osa, ostiraletik hasiko da aurten? Bai. Osea, juergia topera. Baina, bueno, ekitaldixa, honik izango dia, ostiraleko gitaraua izango da Plateruenan, ekitaldixa zazpitertan, eta gero... Vale, pizka txikixaua, xumiaua, bai, sarrerak hartu jasien online, eta ustot ja ez darela, así que sentitzen dut. Normala gainera, Ruper. Bai, guai egon ba. Baina, klaro, eski bai da, peligroso, ansioz egun alda izan. Hombre, askotan aurreko egunak bizberak esaten dia... Bai, ezagutzen dugu. Txarrak, bai, ezagutzen dugu jendia gainera pasatzen dela pizkate. Bai. Bueno, 20 minutu rock ezagutzen dugu gaur-gaurkoz, baina... Claro, oindala... Hasieran. Oindala 10 urte, deitzen zen kalera rock. Kalera, bai. Eta segaitxuk, bueno, presoak eta elkartasuna dirazteko salako, euskal preso politikoei, ez leharixi eta deportatuei. Eta, claro, zukartzelara joten zeinean bizitan, 20 minutuko iraupenak eukitzen zen. Bai, eta azkenean horti datorri izena, gero... Bai, izena, eta hasieran kontzertuak 20 minutukoak ziren. Karo, gero ja, tipo, eski ez. Bai, talde bakoitzak dauka, zeukan behintzat lehen 20 minutu, ez? Hori da, 3 kantu, bi aldarrikapen, eta beste 3 kantu. Egisa da ez dutula maten denbora askoik.
Eta, klaro, egotia itxoiten zure kontzertu fab entzuteko 40 minutu bakarrik, pues... Ja, baina gisa da hor normalian artista asko goten diala, talde asko goten diala. Bai, osea, egitaragoa azten da, goizeko 10:00 zabaltzen da Beatiak, eta 11:00 da lehenengo kontzertua. Kasu honetan izango dela Nasker, gure laguntxuak, eta bukatzen da, azkenengo kontzertua da ordu batetan Kiliki. Kilikikin? Bai, eta aurten, bueno, karo, 10. diseinua, eta dauzke berritasun pila bat. A ber, konta idazu pizkatxo bat berritasunak zeintzuk dian. Lehenengoa da mertxana. Vale, mertxan berrixa gongo da. Osea, mertxanetara es super politxa, eta alko da erosi, han bertan, eta bestela online alda erosi. Vale. Bigarren berritasuna da, bueno, janari egoten da, bai, normalian egoten da. Bai. Bale, baina ezke zukaldian nobedadiak dare. Ez da bezan ondio ze egongo dan, baina ezke olako egunetan, olako lekuetan... Igual aukera vegano, vegeta, gauza desberdinak. Egoten da superrona dago hamburguesia. Egoten da janarixa superrona, osea, niri pasago izan jat, ez askotan, baina gaztatzia diru gehiago janarixan, edarixan baino. Bai. Hori seinale hona izaten da beti. Bai. Gustatza jaunak inguru jatia gainera. Bai, hori super. Eta gero, azkenengo berritasuna da oinarte, egoten zan landako eta kanpuan karpa bat. Ba, horten karpa hori zagongo, eta egongo da... Osa, dana barruan izango da. Ez. Bueno, bai, barruan izango da... Beste gune bat baina izango da plateruenan, osa, plateruena llevan dotzera bilera hori, eta orduan izango da, como, pues, pixkat musika elektronikoa eta plateruenan, eta beste dana... Kontzertu principalago landakon izango dia, eta gero ja, ba... Hori da. Eta, bueno, osa, kontzertu pila da ere... Eta konta idazu pizkatxo, eta berse dago aurtengo dago kartelera. Martel, hasta Artesek, Ernafarroa, 1912, Merina Gris, Labar, Kene, osa, tipo, pila gauza dare, pila bat sobrau. Eta, bueno, aprobetxatzen dugu esateko, gure hurrengo gonbidatua bertan egongo dala. Bertan egongo dala. Baina, hori baino lehen, informazio importante bat, jakin beharrekoa balimazoiaz. Bat, sarreria eruan biozu ofizikoan edo mobilian, eta aldatu biozu pultzeria gaitxik, bestela ezin zazartu. Gero dirua, tiketen gaitxik aldatzen da. Vale. Eta... Ez dago diru fizikoik, baizik eta dana tiketen bitxartez. Baina, klaro, hemen, adi egon, ze askotan mertxan erosteko, bai eskatzen dutzu eskudirutan ordaintzia, orduan galdetu lehenengo, eta gero ja, pues, aldatu diru gehiago. Eta direz hortaldiek mertxana saltzeko aukera bai eukitzen dabe, ez? Bai. Bueno, atortxun bai, baina 40 minutun ez nago ziur. Kanpoan egoten dia gero postua. Galdetuko jau gero gonbidatu aia berdakixen. Zure basuaruan zein ketxetik, baina ezin duzu edaririk sartu, jana bai. Bai. Importante. Garrantzitsua. Erasuak salatzeko telefonua goten da, eta punto morea goten da. Protokolorako. Bai. Eta gero, bueno, autobusak jartzen dituzue herrixetako eragileek, bajun eta buelta itxeko, porque Durangora jutia, pues, bergaratik behintzat ez da erreza izaten. Ez. Eta, bueno, pixkat hori izan da karrioten albiztia gaur. Eta zu bertan egongo za, ez? Claro, eske, da superfuertia, nigu nintzen, lehenengo aldiz, kalera rock zanian. Ja. Osea, lehenengo dizinuan. Ez. Osea, 40 minutu rock izan baino lehenauko azkenengo kalera rockera. Bai, gurasuak etorri zela behia, así que imagínate. Osea, egun behat zinan. Bai, ez dakit amama, ez tamasei urte. Eta ondio jarraitzen dut. Niokat rekordua, gaztiagoa ginenean noiz baitz junda, baina bestela ez gai izan. Kalera juteko, oza, ara juteko asko... Neri eske me encanta. Eta, ze pentsatzen gatzu hando olako jai aldixetan eskudiru aldatzia tikete gaitxik edo tokenak edo olako gauzak? Nik egixatzen botzut naiz gehiago eskudirutan ordaintzekoa. Emato ez da pixkatxo bat tok. Ez dakit. Da, aldatu biozu hori beste tiket bat gaitxik gero horrekin Osa, ulertzen dut logistikoki barran lanian eta arenendako igual errezaua dala eskudirutan ibili biharrian tiketekin funtzionatzia, baina ez dakit. Ez que, nik uste dut hau dana dala elkartasun jaialdi bada eta jende asko ibiltzen da diru askokin. Bai, hori egisa. Orduan, dirua bai, ez dala eramatia... herri txiki edo herri bat adibez bergarako txosnan bezala. Hori, osea, igual jende asko ibiltzen dala jendia, baina kantiadiak ez dira unamdixak, eta lapurtzeko lapurtzen botue lautik ez dutue dirua lapurtzen. Eta askotan be bai, toki desberdinetako bolondresak egoten diala. Bai. Orduan, claro, danon artian funtzionatzeko era egokixaua igual izan leike. Eza, publikorako niri adibes egatela gustatzen, baina logistikokin lan itxiko igual. Claro, bai, gu itxuta gare. Bueno, eta onjat bai, esan ingot, kendu ingotzut, protagonismo hori. Eta, pues bueno, albiztau kontatzen nabilela aprobetxa daukot, esateko, pues bestiak beste berrigade loko bebai egongo dela 40 minutu roken. Eta gaurko ganbidatua dela, bebai, pues berrigadeko partaide bat, eta irakasli eta gauza asko, así que... Baina ikustu ordu aldu dela, beraz agutzeko, ez? Aurrera. Sartagaia.
Bueno, gaurko gonbidatua aurkezteko ordua heldu da, eta gaurkoan etorria gurekin, tartetxo politxo bat pasatzera, Alex Arteaga, bergararra, musikarixa, irakaslia baitxa, bueno, lehenengo eta baina eskerrak ematia, tortzia gaitxik, gure lehenengo gonbidatu izango za podcast honetan, ze moduz? Gogotxu... Ondo. Hore bat niretzako lehenengo gonbidatu izatia. Bai, gogotxu nator. Ez dakit, ez nago zoitxuta olako podcast oserak itxera, pare bat edo izan ditugu. Izan ditxute taldiakin da hola, da gustatzegat. Beste entrevista baino, oiko entrevista horre baino, beste zera bat dauk, ez dakit. Beste erosotasun bat. Atal honek dauka izena sartagaia, eta normalian, atal bakoitzian, ekarko dugu gai bat, eta horren inguruan pizkatxo bat, gonbidatuakin jungo gauza ezberdinen inguruan berbetan. Hasi aurretik, Andrea komentatu den bezala gero, lehen, zapatuan, Durango egongo zate. Toma. Zelan, gogoakin, Durangorako plaza politxa izaten da zuentzat. Bai, oso gogotxu garez. Guretzako nahiko jaialdi berezizia da. Ikusle bezala sarri joanga. Eta jotzen bertan esango nuke hau ja irugarren aldizia bertan. Iru aldizon, gala lehen aldizon ginen justo gertau zanian roteneko Javi Iltzalatorian eta beren ordez, satarrezan da joan ginen. Eta esango nuko indala 2 urte... Ainu begon zan bai, baina iru izango batizia, zure bidea ikusi txamezuena, eta aurten. 2023an egon zineten, bai. Gogoan kartela gorrixa sala, baina poko mas. Egisa denboria pasatzen dala, ez nibiltza iguala. Superraskar. Bueno, pizkatxo bat, bera ezagutzeko ingotzuko lako galdera askartxo batzuk, hola, askarren antzutekoak, bale? A ber, zein da zure musika talde edo artista gustokuena? Ez daukat. Naiz oso txarra pelikula gustokuena aukeratzen, liburu gustokuena, talde naiz bastante txarra. Orduan gaur honeik artista makarreniakin eta edo oinadibez noan zarbota laja talandakantakin. Vale, behitu. Bueno, bentsat ez da... Igual horrengo hastian da, beste dozein. Bai, aldatzen zoia zela pizkatxo bat. Itz batekin zela definituko zinuan zure burua? Humoretsua. Vale, perfecto. Ze gustatzen gatzu geixau, oholtza edo ikasgela? Aukeratu inbiada, Aukeratu inbiada. Vale. Umia gurasoak eta lankideak entzuten badari ikasgela, eta bestela holtza. Vale, primeran. Esaia da. Kontzertu bat jo aurretik manixaren bat daukozu, en plan, Santiago gimbian ez, laualdiz, edo ez dakit, lurra ipatxo bat eman viajat. Etxare bolian, ando, que bueno. Normalian, eskumako zapatilla soltau, eskerrekoa soltau, eskumako alotu fuerte, eta eskerrekoa alotu fuerte. Venga! Eta denboria maten badau, Martinakin zigarro bat Vale. Bueno, oza, ritual bat behintzat badaukazu. Ritual bat, nik bai, nire maniatxua badauzkat. Lehen hau itxeitutenak eta montatzen olakoa. Baina ez dela hori, pixka. Jateko, zen aixau dozu, gozua ala gazixa? Gazixa, nahi zuzten. Toma, nio, Gazixa, bai. Gazixa nahi zela, bai. Eta, adibidez, kontzertu bat baino lehen hau, holan, tokiren bat gogoratzen dozula, ez dakit. Eman zotzuelako jateko zeo zer, edo katerinia zegoalako superrondo, edo ze ondo tratauz oskuen toki honetan. Ez que leku desentetan egon gata, suerta ondixa euki izan dugu leku asko, eta baina nik kariño asko ingortu eta du hortengo atortxua. Ez que... Kamerinuatan atzian zeuan kriston taberna hori dano batera goteko. Bai, aurten, osea, benetan, atortxu 10 bat, eta bolondresen dako eta bai, ematen zemen janari xo, osea, increíblia. Ja, oso ondo zainduta zegoala dana. Bai. Atortxukua oso topa, gaina pixka sorretan nago ni atortxuko kamerinekoekin zen behin. Behin? Ez que eta izatik kontatzen gauzoan, porque gero... Zu kontau. Kontua, egon ginean neguko atortxu baten, ez dakit noiz, eta kamerinoak izaten diolako barrakoiak, eta kamerino horrek. Giltzia. Orduan, azkenengo momentuan bergarako autobusian lekua zeuan, da bergarako autobusen itzulin nintzen, da taldekiak bertan gatu ziren. Giltziakin bueltau zinen? Bai. Eta bestiak barruan. Ez, bestia barruan. Bestia geratu ziren giltza gabe, izan ordu terdi berandu hon. Aiama, ezin dut nien palo. Claro, eta nik esnatu nintzen, euskan amamos llamada perdida. Eta zuetxeak giltzekin. Jendea super random, ez nahi kontaktua gordeta, bez? Ja. Eta gero ja megaki wifi pini, whatsappian sartu nintzanean. Buah, que bueno. Zeniauka giltzia, nos está cayendo la del pulpo.
eta prakak Ja, ordan daukozu horrerekin... De recuerdo daukat, eta bombina aldatu giltzia daukat ondiok. Esan, udakuan ere aitortu notzen. Bueno, ondo geratzen. Ez que, a ber, galdera hau jarri dugu, ze, jakingo duzuen bestela, Andoni eta Bixok xoxeuko egitarauan parte izaten gajaixetan ziak. Eta gure kamerinua da lo más dauko... Azken urtietan. Bai, xoxeuko perfilian dago bideoa. Nola prestatzen dugun kamerinua eta taldiak pila bat eskertzen da, ikustiak ezelako da lekua eta hori da. Ala letxe, Osa, lehen de txo xaxauen txosetan bide berrin ez genuka. Lehen ez eta ja bagoiaz pare bat urte holan kamerinua jartzen, gainera barrakoia erratea honean pixkat kamerino hori. Bai, superondo zeuan. Eta, bueno, pixkatxo bat, azkenengo galdera honekin indotzuguna, gaurko gaixa izango da gastronomia. Vale? Orduan gaurrengo dugu, janaixan inguruan berba, jatekuen inguruan berba, orduan, nahi dugu bastia pixkatxo bat, zein dan zuri geixen gustatzen jatzun janarixakin edo... Edo platera, en general. Nahiko basikoa naiz. Osa, ez naiz asko komplikatzen den persona. Gainera... Zukalde arraro horrek, no me van. Nere ustez munduan da un invento ikonena plato komino bada. Bueno. Nere ustez invento ikonena hori da. Gustatzen jau. Osea, baskaltzeko, afaltzeko, klauakin, bai, hori egisa da, Bai, gustatzen jatzen lau gauza hartu, platerian jarri eta... Hori da, bai, eta da, perfecto. Gainera gero etxak izan bezala gatzen mutzu erroio editatzen, kendu saladia, perfecto. Baina estera naiz oso italianoa, osea, pasta, pizza, me flipa. Eta... Ez que hori erresakiakin zehondo sartzen da, una buena base. Bai. Eta plater bat aukeratu beharko anean, izango zen, sumelagako arroza. Hostia, ez que claro. Hola, bai. Azkotan pentsau, zehose jami, sumelagako arroza. Nik nire favoritua lentejak txorixuakin. Cuidao. Lentejak txorixuakin? Bai. Niri eske dana gustatzen jatia orduan, itxakat super saia aukeratzia bat. Bai, danetik. Bai. Baina, adibidez, bai daukat plater bat, txikitan gorrotone bana, ziala babarrunak, osea, ezin neban txikitan zan gauzat, eta oin adibidez gaur egun, pila gustatzen jat. Ez dakitzue dauko zuen zeo zerrolan txikitan trauma, eta oin esan dozula, oin pila gustatzen jat. Ensaladia. Bai. Ez niman jaten, osea, tipo, baina, zero, osea, ninguna variación, eta oin pila bat. Tomatia, tío. Tomatia, jende asko dago tomatiakin, Neri niko handi hori ez dut lortu. Ni lortu nahan, da gerostiz, oza, da sanro como obsesión. Ja. Tomatia, eroskikua, fruta dendakua, txerrixa. Ja. Ez que tomatia... Ensaladia bies, ni de palo, nik ezin dut. Buah, ez que, bez, da, nire ustez dia testurak. Bai, askotan izaten da hori. Ensalada baino lechugarik, igual. Lechugia, igual. Ez que, ja, gero botatzen jatu ensalada de pasta, eta... Ni beti izate, baina justo lagunekin beti eukitu eta sobre todo lankidiekin goztirara joaten gala, laneko batzuk askaltzera eta ni beti izatot letxugia dela parasito bat. Letxugia parasito bat, beti behar dause ozer. Ja. Bai, hori egisa. Eta zupetxua jaseinke esegado. Arroz txurixa, eta bueno. Bai. Letxugia, eske, olistana dia dau. Beti junbia beste zehozekin. Da una mierda, tío. Eta sentzazio hori beharra jaten zabitzela. Eta adibidez, sukaldatzia gustatzen jatzu. Bai, gero ez da geixau. Bai, nahiko... Hori da heldutzian fase baten. Eskerrik asko. Es que, totalmente. A ver, guapa, hemen da nogoiaz gora, Bai, baina, por pasión nik ez dut sukaldatzen. Eta zela ikasi dozu sukaldatzen, ez dakite txian ikusitxaba gurasue... Bai, txian gurasuekin eta ez nahiz izan bape sukaldatzeko, eta ahi txitxamamekin bizi izan gabe, bai, beti, eta mama sukaldau dau, eta amak eta haitxak inkluso bai, eta nahiz izan inoiz... Esto está tentzinoiko arreta edeitu, o jarri mitiko lemon cake amakinin, da fuera, poco más. Bai, poco más. Inglesian ikasi ginen hori itxen ikastola. Bai. Erakusten da. Bai. Jarraitzen da. Ez que, basiko bat da. Baina nik uste dala supervivencia, ez dakit, etxetik joan nintzania, pues, te toka. Ta beti eukiator, amor-odio, baina nik uste dut gadazken aldixan gehiago dala maitxasuna gorrotua baino. Bai. Eta gustatzen jat, pixkatxo bat indagatzia, aldatzia... Osa, ez naiz jartzen hemen salvajada batzuk itxen, baina... Baina, bueno, jutia pixkatxo bat aldatzen... Eukion ere epoka demo hilartu eta ostrake guapa daui mina. Horezan bian, osa, nik uste dut gaur egun azkenean dauzkogula tutorial pila bat, dauzkogula bideo pila bat, errezeta pila bat, Andonin bideoak, adibidez nire bideoak, eta horrekin ikasten zoia, zela, bai, ez? Eta askotan, ba igual lehen, ez dakit, bat, eitza jatzuna itxai, amama edo baten batei, zela prestatzen dira lenteja batzuk, eta gaur egun, ba... Ja, eta hori pena da pixka, bai, ez? Hori bepenia da. Azkenia zu ikastozu bal, amai aitxe galetzen bagatzu, ba, zura maki baleak ikasi izan, bera mangandik... Hori da, eta askotan... Zura maman lenteja, ja ikasu itxuzu, YouTubeko tipo baten lentejak. Bai.
Bai, guk dauko... Familixako tradizioa bezala, hori da. Guk dauko, nire lehen guztiak zizan, idazten rezetak kuaderno baten. Eta hoen, aurrekoan ez dakiz izan notzan, en plan, egat irtetzen ez dakiz eta, zen duzuztan, itxo, nontxo bidalduko tuta argazkixa resetiana. Spoiler, inurten jaten fatal. Bueno, saiatu nintzen. Vale, adibidez, tristesarenian edo egun txar bat eukidozunean badago zeo zer zatozuna behitu noia etxera, jaten dut nire txokolate tabletia, eta honek pena anakentzen dozta, edo ez? Normalian olako zera baten izan leike, etxera banoia hartu dut olakon patata boltza bat, osea, rufles urdinak hartu. Urdinak? Bai. Basiko. Eta ni bakarrik, telebista, lo que sea. Eta horrekin ja. Eta mi drama, bai. Eta izatema, bueno, vaya mierda dia, baina tampoco me quiero morir, caña eta pincho tortilla. Es que ondo, pincho tortilla beti da. Bai. Planazo. Eta adibidez postria, nik ineban bere momentuan bideo bat eduki sortzaien bazkaixan. Bizkatxoat bakoitza ze postri izango zan. Andrea, nahi dut zuk asmatzia, aber, Alex, ze postri izango zan. Brownie de chocolate. Bai? Bai. Ni gusto gazta tarta geixau, Ez, brownie. Osea, gainera, 0 dudas. Bai? Bai. Zeinek asmatu dau? No soy de postres. Ez duzu jaten postre jote zain kanpora? Normalian naiz, aldamenekoa honian, gazta tarta o brownie, zen nahi duzu brownie, baskatu nire gazta tarta. Ja, eta berak hartzen dau... Eta bestela naiz sorbete. Sorbete de limón. Sorbete, mintiko, zela dau, kontesa, olako, hauza, bai. Osa, geixau gotzaua, ez, el agua... Oso digestiua, ni postria berriro tapoia behartzeko paso. Bai, zu Andrea bastante postresalia, za, edo ez? Ez, nik den nahi xau, osea, gustatzen gara gehiago igual, eta gure etxen asko itxen da, postrerako gaztaia membrilluakin. Eta hori, ondo. Porque es que, ez da postre, osea, aldozu gan, entrante bezala, postre, merienda, ez dakit. Kamufla utxen da. Bai, egisa da baietz. Ni... Osa, baina behin baino geixotan ez dut, gustatzen gara geixau, sukaldatzia postria jatia baino, ez da. Baina gisa da, nik normalian ez dut jaten etxian postreik, baina etxetik kanpo ez dakit, ez? Jatetxe batera baldin basoia, edo lagunekin zarenean normalian bai. Osa, bentsat zeo zer... Ez, gaztatarta bat eta bin artian, edo irun artian bentsat jan, zeo zer olakua bai. Eta, pixkatxo bat, aurrera jarraitzuz, ez? Gaur egun sare sozialak, oso edatuta dare, asko erabiltzen ditugu, eta... Badare, gaur egun janari viral asko, ez? Igual, ez dakit. Nueva Yorkeko ez dakize kafetegitako tarta hau. Edo, noiz baitz probau dozuen, nun baitzen egon zate probau dozue olako janari viralen bat, ez dakit, ez? Okurritza jat, mitiko Smash Burger honek gaur egun oso modan darela. Bai, oza, niri adibidez, Smash Burgerra gustatzen jat, porque... Nire pertsona bat ikustu tenien janari asko ja beti itxen naizela. Orduan, Smash Burgerra nola dagoenan plazta dut azatu duzu, ez da inbesterako. Zende asko igortezako hori. Nik hori bat... Aragit trontxarro bat ikusten komentaunean hori eta genialo. Harina hua bezala. Zerraria esan. Eta gero, egon ginen Amsterdamen, eta probau ginen hori estropeolo wafel edo, ez dakit nola esaten dan, guztu jaten pilua. Eta ze da hori? Hola, tipo, gofre bat muy buena aplastaua. Vale. Mitikoa. Hori ondo, beste dana hasi maz. Nik uste eki probauten. A ver, hemen inguruan da bai, baina Champions Burger eta holako kristotara nahez, Juan. Ez? Que bat, es que mean pereza increíble. Bai, nire ez naiz izan. Eta movida hori 6 hamburguesa probau... Ja, es que ni beti laurdena. Adibidez, hamburguesa horrek igual, daukena Lotus, daukena... Ez da, oza, nire es más clásico. Nire bai clásico, eta me encantan, hasta jakin beikona... Arrautzia, bai, que bueno. Arrautzia edo kipula karamelizagoa dolako gauzak, baina ja, sartzia ez dakize mermelada, Lotus... Keba. Nila brioche suficiente. Ogixo aldatzia nahikua. Baina ez que gixo da nire ustez, botatzen jatu hain beste gauza, da porque berez, nire ustez, materiala ez da inona. Zan egote izan, aragion bat bada, ez da bihar. Hori da. Eta nik berdina pentsatzen dut, argumento berdina, hamburguesa pizzetan, eta pizza bat 800 ingredientek. Ziztakitzuz ez ari zen jaten. Ez que jauzi jatzu. Jauzi eta zare jaten, bacon pixkata, zeitxuna pixkata. Tiro, bacon, queso, lomo. Tiro biarra, eta ya está. Totalmente. Lotus, agero galletia, ez dakize, crispy gainetik. Ez dakituz ez ari zen jaten bez. Hau ez dago gidoian, baina ez que bain etorri jat. Gureko herrian, batezoko herriako batekin dauko,
Bueno, osea, lehenengo zita baten, imaginau. Vale. Zuek ze fruta, osea, kontua da, gure teoria da, lehenengo zita baten, inoiz ez duzula jango naranja bat. Porque naranja bat da superurtsua, oso zikina da. Bai, jateko ez da oso... Norbaiten aurrian naranja bat erlazai jatiak, lotzia ematen ez dutzu nian, ondo. Bestela, tipo, ez da personia. Eta ze fruta jango zinuan orduan? Eske marruxak edo, edo keixa me gustatzen gat. Baina eske, hori, da, sandia bai da como... Edo sagarra de bai horrez... Zaila izan lehiko. Bai. O la puedes preparar tranquilamente. Claro, bai, en plan, bai. Geratu zala hecho un circo, en plan... Bai, imagen. Hori da. Eta adibidez, bale, lehengo zita bat daukozu, norara mango zinuan jatera. Tagliatela ez, red flower. Osa, ze jatera. Zuk esan zu lehen, italiano, gustatzen jatzula asko. Tagliatela ez, meses. Tagliatela resakarako. Bai. Baina, claro, es que... Es que ez dakit, lehenengo zita bat, pues igual pintxo bat, porque ez dakit, faltzera justi. Segun zen modutako zita, o sea, faltzera bada, pues igual kurra behar dozu afaixa, izango balitz trago batzuk hartu, igual pintxo... Baina, ez dakit. Ningual pixkat indaga, itxen dozu jo, Andrei, ze gustatzen jala. Lekua fitxau. Bai, haber, pertsona horri ze gustatzen jakon, eta horren arabe, bai, pixkatxat moldatzen. Tagliatela ez. Tagliatela ez. O sea, zehose ona, ez... Kriston pasada bandik usteot, baina, osea, McDonald's era esku, baina ez da zaitxokun hartzakera. Hori da, nik ustot erdibideko zen. Bai, zoze erosua eta... Nik ustot jungo nintzala kostako tokin batera eta arraina edo lanjan edo... Jateko erreza, bai, osea, zoze komplikaba da lekura ez. 28 espina ando, ezin zagun arraina batera. Bueno, baina ez dakit, McDonald's batera ez nintzen jungo. Ja. Jumizan leku batera, dadakitzuna, ez da belauki beste pertsonak. Hori da, edo zenin naiz bastante miko, eta alergiko, eta molako mierdak. Orduan, jumizan leku batera, ez da, hemen erraz jaten. Eta ze alergia edo lan... Boa, niko kitxut mordua. Bai, en plan raros. Eta horrek asko baldintzatzen dotzu... Limoia? Limoia, naranja, eta... Osa, zitrikuak. Bai, DBH biraino lentejak, babarruna... Kubatak eraten zinun? Eta Coca-Cola limoi gabe tolan eskatzen. Claro. Baina limoiari alergia notzanean, eskaitzen nahi zen esku bota salia, beti zerbezi arandot. Oin sartu nahiz pizkat eta agarra dauakin hasi nahiz baina. Baina gixea gaur egun, geroz eta alergia geroz eta geixau dare, eta ez dakit ez, derrepente, ez dakit melokotoian azalai, edo eske edo zer gauza, eta horrek bastante baldintza baldotzu bebai, gero kanpora juterakoan... Eta zu irakaslia zala, gureko herrian be gondi alergia, bueno, eske kristonko herria gata, batek adibidez lentejei zeukan, lentejak eta arraina, eta arrautzia. Orduan, eskursiñotan, tipo da, salo, el raro. Bai, baina aldi berian sa el rei. Porque dana David lenteja jaten holan, da bihar makarroia jaten, da bihar makarroia ber. Baina bai daukatzu batzutan la etiqueta de el raro. Claro, eta sentitzen sa el, joder, esto es una y esta, jungo ona, jo, es que ales... Bai, ez doz nahi baldintzatzia bestiak, bez, ez? Ez, ikasi behar dozu zuzara daukatzuna berezitasun hori. Zinitxuzula hogei baldintza zure baldintza horregatik. Ando, zupa daukazu alergiaik? Nik ez. Jateko behintzatez, ez. Ez que, adibidez, hau... Ez que nahiz una pesada, nik errepikatzeu dana pila bat aldiz. Ez da berdina, eukitzia alergia bat, porque da, ezin dozu jan, eta ejatzu gustatzen. Bai, ez da berdina. Ezin dozu modifikau. Hogeita lau pertsonako kuaderria bat ejatzulako gustatzen. Edo bestela da, gure kuaderrian be, vegetak dare eta... Bueno, ez que al dau jan, berak erabaki dau ez jatia. Vale, errespetatzen dut. Baina nik ustot hori desberdina dala. Bai, desberdina, errespetatzen dut. Zure menua izatea... Baina bakin duzu gatzen, nik más o menos berdin pentsatzen dut, alergiko baten ikus puntutik. Claro, es que da, es que nik ez daukat aukeria, o sea, da, ezin dut, eta ezin dut porque me puedo morir. Zuko aukeratu dozu, ez, izatea, vale, perfecto, te respetamos, baina ez baldintza hu inor. Osea, nik ez dut inor baldintzaten da ez dut aukerau. Claro. Osea, mi me ha tokau, eta ikasi dut ez baldintzaten. Osea, zuko aukeratu indozu, Lagotzuko aukeratzen ez baldintza hu inor. Hori da. Eta jendia rosorratia da. Bai. Ona ez, honek ez dauka zer jateko, bestela jandia dauen ensalada bat. Pues es lo que hay. Osea, horregaitxik dare leku desberniak eta goiez aldatzen, ez? Osea, danonge bai eroso goteko, eta, bueno, pues es que baten zuk jango zu, eta bestian banik, ez? El mundo dago cada vez más llenos de ofendiditos. Bai, total. Edauko guazala oso fina, eta gauza guztiekin konduzibilibidad, azkenian ez datozun... Bai, eta gero, nik ez dakita hausen batera aino, baina eski eta bernetaleko askotan dalo, es que es alérgico a no sé qué, bueno, pues le cambio el plato. No, que es que no puede contaminación cruzada, es que
Bueno, batzuk, tipo, niveles de alergia eta... Hombre, nik uste hor bastante aurreratu dala, igual azkenengo... Claro, bai, quiero pensar. Bai. Nik hori notau dut. Osa, oina juten zen restaurantean eta alergenoak eta jarritxa da. Hori da. Hombre, ondo. Ez jarritxa eta zehoz gertatzen bagatzu... Es que se te calpe, no? Cristo marroia. Pagabiasunaken ja, beto Erendako iztia. Cristo marroia. Nik okina mein erdi susto bat eta tabernakua betorri jaten gero korrikan, plan, ostras, tu, ondo eta bai, lasai. Claro, es que pertsona baten bizitziak inzare jolasten, azkenian. Zuk ez dakizu ze puntutara arte afektau aldotzun horrek, Ze batzutan izaten da, igual alergia leve, baina alda izan... Tripa lagatzotzu txarto, lo que sea, baina nire baukat elikagaio alimento batzu bauzkat, Claro, es que te vas, bai. Bueno, pixkat jonin gatematik, eski. Bueno, baina ondo tortzen da olako gauzak. Pixkatxo bat etorkizunera begira, ez? Bueno, sare sozialak, hori, azkenian gaur egun, askotan, visualki, ez? Osa, jaten ditugu gauzak, Champions Burger, eski adibide oso hori da. Eta, zela bihurtu dan bebai, foodie kultura hori, ez? Osa, gaur egon dago foodie kultura hori, ja ez dala bakarrik jatia, baizik eta da, esperimentatzia, janarixakin, ez dakizer... Dare hor, restaurante batzuk, supermodan jarri dielak, ojala jutia, osa da, como zuk, beste X ezagunekin juten za, eta ipintzen dutu menu itxi bat, eta probatzen duzu karta horretan dagoena. Eta igual da, ez dakizinen etxian, ondioz daukala, dirua edo emprenditzeko negozio bat, eta bere etxian itxen da bela, olako menua. Bai, bueno, alkilatzen dugu espazio bat, baina... Bai, eta... Ez daukala jatetxe fiziko bat berak, baina gonbidatzen dutzula... Hori da, menu itxi bat, eta ezagutzen ez duzun jende batek, igual zehazte bilagun, baina... Bai, pixkatxoat, etorkizunera begira jarriko pentsatzen, esaten dabe, elikagaiak bastante aldatuko diala, etorkizun batera begira, azkenian, lehen gai asko, gero ez da gutxe bongo dielako, eta hemen dare etorkizuneko bi janari nahi ditzutenak maigainera jarri. Bat dia, insektuak, esaten dabe, etorkizun baten, insektuak izango diala proteina iturri oso garrantzitsu bat, presarete zuek, imagina, hementiko 2 urtetara, zuen dietan barne insektuak sartzeko? A ver... Alexek ezin dago alergia dauka. Punto. A ver, nik uste dut, que si se lo ocurran, bai, nautut esan. Sartzen bada insektuak matxakauta ez dakizea hamburguesetan, pues... Es que ya ez da insekt... Bueno... Ja, baina hori ja bitxen da. Bai, polvo de insectos. Hau duzuen noiz bai, paso. Ni bai. Nik ez. Nik aukeria opinioan baina ez da probau. Matxinsaltuak, txapulines, jaten diela Mexikon asko, eta gero... Eta zitestura dauka, blanc crunchy. Crunchy, pipa batzu jatia bezala, san. Benetan? Bai, eta hori, guakamoliakin, azkenian botatzen dutze limoia, chile, olako gauzak ordan, ez dago zaporeik. Total. Bai, hor arazokiko zinuan. Eta gero... Bai, noia, Mexikora lastera, así que igual... Tailandian edo lan beproago ginuan zehose, baina ontsen nahi zakorratzen zer, baina... Baina nik uste dut... Osea, dala bebai pixkat kulturalki, no? Hori Euskal Herria altzen den momentuan, izan bida, como exotiko, tipo, aguakatiak eta hola, eta gero ya normalizau ingo dala. Asiako herrialde askotan eta gero Latinoamerikan jaten dia, osea, oitxuta dare olako gauzak jatera. Ni espero esaiatzi hortara. Gero izango da zure janari favoritua. Igual gero sumenako arroza hitzuk da giringo da. Galdetzen zen da zure janari favoritua eta, matxin saltua. Nik esan eroan, bere gara izan. Nik espero esetz. Eta gero dare algak. Gaur egun ja bastante jaten diala, bazkenean sushi eta lako gauzak modan jarri dialako. No entiendo. Alga bat zerekin jaten duzu. Nik sushi ez dut sekula probau, que esan dozu juliaga probatzea. Wakame alga dala hau ensalada bezala jaten da. Hori, eske no atzo ikasina. Oso goxua dago. Eta gero ja, alga nori eta horrek bazkinan susixa eta itxeko erabiltzen dianak, baina egongo dia beste, 35.000 alga, urraspixan ez ditugunak ezagutzen, eta... Claro, neri jartzen duzte alga bat platerian, eta da, oza, debatik ekarri dozta zuela, en un plato, no... Ke ba. Ni naiz bape salia horren, oza, zero. Zuk lehen esan dozu, zuzala tradizionala eta tradizionala, gaina itxasoko algak, eta... Ni gaina naiz, datuekin da naiz muy friki, eta justo ontxako naiz lekunian ikusi neban, gizakixak gaur egun geixau dakigu Marteko superfizian inguruan informazioa geixau dakigu itxasoi buruz. Orduan, jazta, ni de palo. Osa, ni de palo. Ez que horrek ematen dozku beste podcast baterako gaixa. Urraspixan ze dagon. Ni de palo. Ez dakigula. Ja, ez que, neri eta buzeo eta loko gauzako ematen duzte un poco de cosa. Neri bebai. Neri urraspixan sartzia, arrainak ikutzen hankak. Algak ikutzia. Algak. Urrengoan, balima dauko dirua,
aldugu egin podcast bat Uraspitik. Tipo submarino baten. Ez que gauzia da, horrekoan ikusi genula... Igual 20 urte barru izan biharko da. Pirritxeta porretxen, ez, barkatu. Ikusi genuen pelikula bat, agertzala tortolik, eta txaltezan Uraspixan, eta ongo zen superguai, buceatzen. Ergako piztina nintzen hola. Summer Edition! Beitu ba, igual Edition! piztina nitxia, Arroba bergarako udala. Hor jartzen da lekua liburute gisa. Hori da, aiana! Presupuesto eskatu diako, eta berre aukera maten dozkuen. Bai. Era, bueno, gero ja, azkenengo pizkatxat dorkizun nahi begira, inteligentzia artifiziala, adimena artifizialakin. Usten dozue honek gastronomikoki aldatuko da bela, edo ez, adibidez, ni badakit, zuk chat GPT esate jatzula. Beitu daukat etxian, ez dakit, asen arixua, ez dakit kuantos, prestauko estazu plater bat, eta berak txotzula errezetia. Bai, totalmente. Eta, de hecho, horrekin, horrekoan ikusi neban, claro, vegano vegetek jaten deben ez aragi hori, asko itxen dela, bueno, edo itxen dela como prototipuak iakin eta impresoriekin. Bai, que fuerte. Hori da, irude impresorekin. Bai, petxuga bat holan ez dikuzen. Dozu jatia plastikoa, directamente. Ja, eske total. Directamente plastikoa da. Respeto, Ya plastikoa da jaten impresora bat egin da zure jana. Ez dut sekula planteau aragirik ez jatia. Eta ez dut planteau. Eta ez dut planteau, biharra da, como... Nik planteau neban, baina eski izingo nintzen. Nik ulertzen dut hor dagoen industria, atzetik, tal. Baina ideologikoki osaintza aldera. Badago jende izan dena, neri ideologikoki berdin dozta, hor daren makrogranja nida geixo bat nagotelako zaindu. Ez, neri ideologikoki. Ideologikoki. Bai, osea, zaindu biezaz. Ez que badago jende izan dena, aragixak endubiot bilabetetan, edo gixak endubiot... Bai, esaten da belako, igual aragi gorrixa txarra da, dieta milagrosuak, baina esango zu gauza bat, osea, bizitza guztian ziar, ez bada existidu dieta bat, aparte de osasun txujan eta danetik, osea, ez dago behar beste SOS que te vaya a cambiar la vida. Bueno, igual bai, baina... Inteligentzia artifizialak aldatuko zu. Aldatuko hau. Eta segura aldatuta gola, eta ez dakigula. Guk eskura dauzkoen chat GPT, grok eta honean, pentsaizu indabenak zen. Bai, horrek eukiko da behatzetik. A ber, berak ez bali dauka. Eta, bueno, pizkatxat honekin bukatzeko galdera estrella, vale? Zure azkenengo eguna da munduan, edo, bueno, zure azkenengo afaixa da, eta aldo zuzkatu nahi dozuna. Ze izango zan zure... Nauten platera o nauten menua? Naizun dana. Osa, zure menu perfektua, zure azkenengo bazkaixa afaixa izateko, zein izango zan? Ba, nik uste menu perfektu horrek zebala urdaia azpiko bizkat, entrante ezela, urdaia azpiko eta frito lan bariau batzuk, baina arrautzenak eta fuera. Gare zin daugan. Hori ganik. Eta okiko zebala sarda boteia, eta kriantzan boteia mateu be ongo zan, eta lehenko platera izango zala sumelagako arroza. Importante. Aurretik igual, onjo revueltos atitxoa jatia guai egongo zan, arrozan aurretik. Eta gero nik uste txuleta hon bajango nebala, patata frigitu hon batzukin, patatiak etxian injakuak. Bai, holako... Bigarren plater bat, postria sorbetia lasai sartzeko eta munduko kubata onena lasai joateko. Qué bueno. Bai, nitzjat dala kriston menua. Igual patentau enbiako dugu menu hori, Bueno, txupito bat bukaeran nik egituko nutzen. Turbo txupito. Bueno, kafiakin, krema txupito bat. Bai. Gustatzen gatizta menu txarra, egon zartu gago zir bat. Baritu. Honekin ikustot primeran geratu jaula gaurko gastronomia atal hau, eta oin pixkatxo bat jolasteko momentu aldu dela, orduan aurrera ingo dugu. Erronkadia. Bueno, baina eman jau pixkatea repaso gastronomia tripia gozetuta gare hoin, baina nik ekarriko tzuet. Joku bat dala, esan biozue, zenbat diru gaitxik ingo zinuen ekintza hau. Irabazten dau, diru gutxian ematen da benak ekintza hori itxiarren en un hipotetiko kaso. Repertoriak eixen denigratzen da benak irabazitzen da. Bai, literalmente. Osa, gutxien apostatzen da benak horrek irabazten da. Bai. Bale, lehengua da, rapau ontxe bertan, zuzenian, eta ezin duzu erabili ez gorrik, oza, rapau zerora. Zerora rapau? Zerora. Osa, sekula ezin duzu gorrik jarri. Rapatzen zagoin da, gero jasiko da. Ez. Hor betirako rapaua. Ez, gero hasiko da, baina rapatzen zagoin. Ontxe bertan, zu makinei hartu eta rapau itxen gaituzu. Bai. Ez que neri gustatzagat gaixau hile luzetxoa zaukitzia zeo zer, baina... Ando, esan biadako puru bat, bestia da galdutzen duzu. Ez que ez dakit. Gombidatu azteko. Venga, balones fuera. Nik esango nean, Andoneri jakin da gustatzakako la Lucia, nire numerua igo ingo talan diru geixo irabazikot. Claro.
Nik esangot, gutxio esamina, baina esangot 2000. Bueno. Bastante gutxi honaban pentsatzen ni, Ni banek izan handazu bala pentsatzen, como 50 euro. Bai, banik bani lau mila, hola, tío. Bueno, Esamina bosteun. Ni azkenengo aldiz rapau nintzen nian holan zerora izan zan COVID-ean etxian zanean. Rapau izine? Bai, total, egon bega etxian Bai. sartuta. Gente mogollón, izan hori, Zanean, egon bega etxian sartuta, berdin Jende morduan dozta. izan. Oin, claro, sartadia arator bera pizkatxo bat elegantia, orduan... Claro, es que ya jolazen dut bere estuakin. Claro. Horrek ez dau balio, esan biot bosteun. Vale. Nik esamina bosteun, bai, eso da. Nik uste dando que se va a rajar más. Guai, es que esan dut asko da 2000, Nik eixau. Eta zuk? Nik 10.000. 10.000? Ando, Bueno, a ver, igual zuentzat, igual neska emakume hastia. batentzat pixkatxo bat xoke haundixagoa da. Euskal Udalekotan mostunean, lehenengo aldiz nire bizitzan, nik nahi izan da alde bat, luzitzen, ke horror, oza, dukazuen Osa, mofeta bat. mitiko alde bat olan rapauta. Bai, baina zerura. Zerura nire amak disgusto bat, baina bueno, bai, Normal. ja pasa ustan. Vale, A ber, urrengoa beste esan. lurralde batera bizitzera jun, baina hemengo inokin kontaktoik ez euki 5 urtetan. Osea, kontakto zero da, ez gurasoak, ez lagunak inor. Osea, soiaz, Zure bizitza dan alagatzen dozu, Tailandia eta 5 urtien ez daukazu kontaktuik Horia, zero. inokin. Neri honegeixo agertzen za, notizietan, desaparecido, alzarteaga. Baina desagertuta sare. Ezin duzu esan junin sala. Osea, tienes zero contacto. Eta gainera jendea petata desapareciduta zaela. Edo ez dakigu. Caso hipotético. Osea, da Osa, soiaz... nire amak badakin ni juni naizela. Filipinas era porque sí. Edo ez daki segertatu. Hombre, Claro. hori ez dau jartzen. Ba, zure gurasuek badakixe junin sala, baina ezin dira jarri zurekin kontaktuan 5 urteetan. Vale. Vale, total, que sin berba inokin. Inokin con todas las consecuencias. Claro, Claro, es que ando guga unos jus, baina nik de ezin repente dut. brigade, desaparecido, de repente ikastolan baja bat, bueno, baja bat ez, claro, 5 urte. Desaparecido. 5 urte, claro, ez dala bi egunetako baja bat. Ez. Bueno, igual sigo las cartas, eskatuko nan excedencia, ba, justo 5 urte diela, cuidado, Ni noia... Como es. 6 zifrako zenbaki batera, igual me voy a pasar, baina bai, milioi erdi, esango negan. Milioi erdi, ni geixo. Geixau. Bai. Es que, claro, zure Niri bizitza me dana. prestazu 5 milloios, noia. Ja, es que hori Millón bai, por año. Beitu, gustatzat el millón por año. Está, cero contacto, Cero, Zero, eta hasi Bai, biasa, es que- zerotik. Osa, karo, nik eskatuko Bai. nean, como minimo emateko bizializateko ez de despinfarre, baina modu duin baten, eukitzeko etxe bizitza bat, 5 urtez, Baina, natut esan, zer gauza, pasatzen gatu nian zeozer, claro. ostra, aita, mama, o Ez. Andrea, Bai, astu jatao. azkenean No. inbiosuna No. zerotik Te jodes. kasi, zerotik kasi, bizitza Que te berri bat jodes. sortu hor, Diru gabe geratzen za, Pues a Te trabajar, jodes. majo. eta gero bueltatzen zanean 5 urte barru, A dar explicaciones. 2 millones el año. Es que, claro. Vale, bueno, Vale, horla gako. venga, beste Vale, bat. urte bete. Es que hau zu brona. Antonio irabazten, ni noia irabazten. Bai. Aurrekoan ez, baina gaur bai. Es que ando se txarra. Urte bete, bebe rebornen inguruko edukixa sortzen Zera hori. egon. Ume falsuak, osea, tipo baby born, baina en realista. Osea, muñeko bat. Super kurrauta. Bai, Vale, hori da. vale. Igia daukena holan benetakoa eta... Bai, osea, baina urte bete, horren inguruko edukixa sortzen konstanteki, rollo, es mi bebé y me lo creo. Osa, ya zera al borde, hostia, pertono gaixoi dago. Osa, Baina, bakizu hor kemerkau bai. Bai. En plan, Flipas. kukusarela pixkatxo bat, Bai, ez bai, horrekin. Nik, buah. Urte bete egon bihaza edukixa sortzen horren Konstanteki. inguruan. Bai, ez da nahi esan ezin dozunek beste eduki bat sortu. Baina, hori inbiozu konstanteki. Uf, es que... Olako gauzak Es que nik ez ez noa ningo, es que no me La den petas. nada. Sí, claro. Osa, ostras. Virala itxensa. virala Es que de itxensa. repente he imaginado los titulares. Alex Arteaga, guitarrista de Brigade Loco, es padre de un bebé reborn. Zuek. Nik imonean barre. Osa, es que oso ezaguna itxen Eta basa. ze eduki itzen dozu. Ba, bera garbitzen, bera hierrokia erosten, pasiatzen, nolako mobiak imagino, purecito, Ba, ba. es que pixkatxo bat hau solo txamango zostan. Laga ingonean podcast dando, me darías un cringe. Lagako genuan dana. Bai. Pff, A ver, nik enzi inin ingonean, baina... Nik ez. nik eskatuko neban 1 millón, 2 millones. 2 milioi terdi. 2 milioi terdi, segura dauko kuadrian esto, 2 milioi terdikin jain zeinkela bizita. Ordan, Bai. Bi mila eta zukustozu baiet? Bai.
Hombre, pentsau. Aproximadamente hauko kalkulu bat inda, hasta gizemat urtetara biltzen basa, kuadriako bateketan nik. Osa, etxe bat erosi, ez dakize. Osa, esa bizi bihar de la leche. Bai, baina horrek nahiko egozula. Osa, oin arte bezala. Claro, es que da, la cosa. Osa, oin ez daukogu milioik eta ondo biziga. Gutxiak, kalkulauta etxe bat, biko txeukiko itxuzula, eta hilabetiero daukatzun zua data, baina zeo segeixo. Claro, eta hemen kasunetan izango zan dauk, eskatzen dozu diru hori, ematen dotzue, eta gero, kolabuak aldo zuin. Y te pagan. Ja, baina es que... Ni gusto bastante denigratzen dozula zure personia. Me gustas bai. A ver si te va a gustar, gero. Y vas a ser tonto el pueblo. Que va, da muy de... Estás kuku. Que va. Eta jarritzen dut 2 milioi biterdi jartzi armestelan ni de palo paso por el aro. Zenbaki bat esan bidalako. Venga, bota hurrengoa. Azkenengo bixak eratzen dira. Antzerki batera jun eta bukaeran tomatiak bota aktoriei. Imaginau. Ai, amako txauak, mesedez. De repente jaiki danok eta zuei tomatiak. Nik hori ingo neban. Nik ingo neban. Nik ez neban asko eskatuko. Bai. A ver, zero bez. Nik eskatukot €1. Tomatia pagatzeko bintzat. Osea, zuk tomatiak bota... Bai. Si me das 100 euros hecho tomate bat. Sí. Bueno, unos cuantos. 0. Urriengoan brigadeko kontzertura tomatiekin. 0. Gero igual bueltan doias, baina... Igual zagarrako beto, igual zagarrak. No, que zagar batek irruz don miña enviada. Tomatia gero explota eta bueno. ¿No? Bueno, somos el tomate. Bueno. Ya. Buf, ez dakite. Ni 0 hori, a ver, ez neba ningo, porque, a ver... Baina... Inimia dozu. Bai, baina, esate maldin motzo inimio zula, pues itxe dozu. Pues sí, nitxen dozu. Qué divertido. Bota barkatu, airian doianian da fuera. Bai, negabe. Vale, eta azkena da, kanpaikadak eman telebista famatu baten. Claro, honen inguruan gentozen berriketan... Nik esan dut, doa ningo nebala. Nik ingo neban bai 100%. Baina... Bai. Claro, es que jarri jaten egoeria andoi. Imaginau, RTV te dice, venga, emame su kanpaikadak Madrilen españoles... Eta... Joder... A ver, o sea, aldozu esan nahi dozuna, daukatu estado guztia zuri begira, y les puedes sangrar. Kriston erakus lehio bat, eukitzia. Nik klausula jarriko nitxun, tipo, ezin dozta zue betau, ezin doztu jarri irudi graziosuak nire horpegizan gainean, tipo, olako gauzak. Jo, baina aldozu esan nahi dozuna dago, estado espainoetana zuri begira, aldozu esan nahi dozuna, osea, aldozutara dozun kamiseta, aldozutara sartadiako kamisetia, osea, aldozun kriston publixa, osea, aldozu esan incluso oso super polemikoa. Bai. Ja. Osea, aldozu kriston aliagoan. Joder. Hori egisa da. Tonto eres izan bihar. Joder, macho. Nik diru eskatuko neban, Hombre, ni gaina mordua. Claro, hori bat diru eskatzen duzu. Hombre, ni mordua. Bai. Osea, pierdo, directamente. Puntao galdu itxendo. Hor, zenbat kobratzen dabe. Kanpaikadak ematen da benak. Bai, ez dakit bronkano eta lala etxuzek izan ize bien uste dut. Uste dut Pedrotxek daukala bere kontratuan barruan. Kontratukiko hauek izurtetara, korrangoia kriston movida. Osa, daukala, ez dakit sekata itan itxen da den horrek, daukala igual, urtian, imaginau, milioi bat, eta hor sartzen jakola kanpaikadak ematia bai. Eta Euskal Herrixan, zeinek eman ditxua urtean? Euskal Herrixan, ETB-en... Etxurru egon zan katai espainol baten. Hau zela... Sara... Kirolak emate ditunak. Sara Gandara. Ustot Sara Gandara. Hau txirrindula izan alen, normalian turra eta berak ematen da bena, bai. Ni idea. Ustot bera sala. Eta Afrikak. Ematen dabe euskeraz eta arderaz, oza, bixetan ematen dabe. Nik euskeraskoen, idea. Afrika zegoan be, bai, fijo. Ez que nik uste dut ingo nebalain gaizki, tipo, kanpaiena, en plan... Kuartuetan ia zitxen, ez beti orduan izango zan un Andrea, zeinek daki, igual urrengoan bagoienakin aldugu kolaborazio batin, eta kanpaikadak eman bergarako dale txikik, ez dakit? Airo dejamos. Zaleke. Bueno, pues ya está, esango neban ja jarritxu gola neko proban gure burua, eta vuelta de xente, así que bueno, ondioz da bukatu, eltzen gare bukaera, baina bueno, azkena eta etxera. Azkena eta etxera. Bale, Alex, bueno, azkenengo atal honetan, dauzkogu bronkano bezala 3 galdera izar, eta honek erantzutia... Igual izango da izan bera. Ez, guk nahi dugu guria. Lelengua da, hiltzen zan momentuan, zela guztauko jatzen zure eskelia izatia. Edo zela imaginatzen dozu zure eskelia, edo ze jarriko zeban, edo... Alexek pentsatzen bitartian, aurrekoan izan zozten, aldozula jarri eskelia hiletaikin gabe. Osa... Karo. Aurrekoan galdetuna antazakizun. Ja. Baina, oza, egon gian esaten, zuk ez baldin moduzu nahi enterro bat itxia, baina eskelia jarri bai. Bueno, hori. Me he muerto. Bai. Que sepáis. Nere eskelia? Bai. Ez dut inoiz
pentsau ni visualizo, ez neban ingo. Osea, oso horterua ez neban ingo. Osea, eskelatzuketela. Bai. Baina nik uste dut ontan izango nitzelan oso basikoa, argazki bat normala, nina argazkitan erteten oso txarra naiz. Eta breve y sencillo, osea, directos. Izena, esmat urtekin, eta salditxo bat, punto. Eta ordu hontan entorri, porque gero un kristotan atorixora guti askotan. Bai. Hola, aria logeita sortzi, que se vea bien, da, jazta. Bentsat ari alta esko. Eguna eta ordua bentsat ondo ikusteko. Bai. Eta jarriko zinun mitiko paisaje... Ez. Que maten dozta una vergüenza. Osea, rolloan igual, mitiko horren itxe zinuanian atzian, esto... Bai. Hola, ala buru bat jarri, por poner. Ja, hori pelitxa, hori. O ya está. Osea, super básico. Usteote... De lagun batek esaten zean larragakoa. No hay que dar por culo ni cuando se está muerto. O sea, no des por culo, ya estás muerto. Bai, ja, orduan, ja está. Ez naiz horren aldekoa. Zuria esan la rosa, eta hori da. Bai. Eta agurzuek. Importante. Eta gero ikusinan bideo bat hande bialdu notzala, zuek persona bat hil zan, eta langazuan audio bat grabauta. Hori bai pentsau da askotan. Tumban bera tumban, eta jartzeko. Hori superrona Cabrones, que no me muerto, sacarme de aquí. Olako mierda pentsau izan, en plan, bai. Men esago gainera, nahiz bastante chistosillo. Olako movida bat bai ingonean. Brutal. Olako movida bat igual bai ingonean. Baina, karo, ikuioso oso planifikauta. Karo, el timing, konpintxe bat, bai. Bale, eta noiz baitz... Hori da, bigarren galderia. Noiz baitz kartzelan bukatuko bat zinun preso? Segaizik uste oso bizango zala. Puah. Alko zan izan, atortxukua, osea, jo... Atortxukua, legítimo, si hay que chuparse iruia bete boi, osea... Nik usteot heldu... Izamieko litzakera nire bizitzan nahiko estremo atera helduko balitz. Osea, de repente dana galtzen dut, edo ez dakito mundu jakaketara, eta hemen tengo que buscar la vida, eta lapurtzen dut, o lo que sea. Niztot ikusten nire burua beste esetan. Egisa da, garai baten modan egon zala jolas haue, hori ez, olako aldera gota, eta talde batetik zein uste zudalaga probabilena, el que ingo bai, bukatuko da bela, bai. Eta lagunen artian beti ni irtetzen nintzen de 100, kartzerera joan atrako bat ingo zebala. Orduan, nik ez da gizar... No te pega nada de trako bat irtengo jaten super gaizki. Ja, nik ez dut imaginatzen. Jodidu dena ustotela nik ondurteko jatela. Bai? Bai, osea, geizki hau nik esatia, baina yo creo que sí. Hostia, que fuerte. A ver, nik uste dana ondo planifikauta baldin bauko zula, gauza kondu. Nik uste izango zala, que te pillan, desesperauta, ez daukate zer... Bai. Ez daukaz mitiko acumulación de delitos, bai, atxoskizan pila jarrapagozte perro gehi aldiz lapurtzen. Eta kotxea lapurtu ze biharne balako, mehan pila bas akumulau horregatik. Ez daukauzu lehengo milioiak eta azkenian, beitu. Bukatzen dozu... Bale, eta azkenengua da, aukeratu jozu, zena izau dozun, Euskal Herrixan bizitzia, baina ez dakizu euskeraz berbaitzen eta ezin dozu euskeraz berbain, edo Euskal Herritik kanpo, baina euskeraz aldozuen. Hemen aldozuek kontaktua, Importante. Euskal Herrixan sin duda. Bai, eta... Ikasi neika? Ez. Euskal Herrixan bizitza, baina ez dakizu eta ez dozu euskeraz. Ez nago euskeran alde. Ez dakizu eta ez dozu nahi ikasi. Osa, nahiz, edita bintu balde. Ez. Bueno, que no, baina que hola zan, que aurrekoan hola zan eman zube. Holan bada, oin esango honean, egoeran egon gabe jungo ningo nintzela. Oin, de repente esaten botzu hau daukasun danara gabe ardozula eta esto. Ez, no, kamea. Baina nire ideologiakin kanpora noia. Bai, oza, kanpoan altza bizi, baina... Imagino ez irtetzia korrikan, ez emozionatzia. Olako gauzekin, es que yo me muero, nik ez da muero. Kanpoan itxen da korrika. Eta, ez dakit. Bai, eta aldozuki. Super gertu, un oso gertu. Harreman aldozu. Logro llora, se me ziño. Yo que sé, tío. Ez dakit. Erroldatuta en la calle Laurel. Vale. Ba, bueno, pixkatxo bat ja amaitzen jungoga, ez dakit... Minutu bat daukazu itxeko promo nahi desunana. Promo itxeko nahi duten ana? Bai. Vale, ingo promo... Aterina, ez nahi nire promoikin. Aterina, lagun batzun talde berrixa dela. Javi egin nagoela bertan gainera esari bezala. Laser eta kompainia. Eta aukera baukatzu ikusteko juteko. Egon ginen gaztetxian ikusten, eta oso ondo. Nire ikusten dituan gaztetxen txipia tabernan.
Eta nire promo da hori, ez dut nire taldiai promo erikingo. Ba, superrondo, ba, bueno, nire taldian promo nahi bozue, urrengo batian inbita eta torriko nesta kontauko gauza. Venga, Viajiak badalela kortizia. Ba, beitu, jakitzea dugu gauza horrek, Hombre. Igual matxizantua jango ditut, no digo más. Beitu. A ver, lehen esan dozu ya. Nik zehose beste bidaiaren bat bai badakit horre, Bergarako beste talde batekin, ez? Zehose badago, bai. Bueno, eskerrak ematia... Bai, nahiko añubian dago baina. Bai, a ver, Andrea. Que ez nekixe. Eskerrak ematia, ale, etortzia gaitxik, espero dugu ondo paso bizana. Eta eskerrak ematia danoi, jarraitzu gure sare sozialetan, Sartadia, ostegunetan ikusgai. Bai, eta aurreko atalak dauzko zuen entzun gai bebai goiena.eusen, eta beste plataformetan. Así que hori, gero rengo gonbidatua zein dan. Agur!